Eko larrialdietan deitzeko adimendun sistema da Europa mailan. Europa mailan ezarrita dago. Ekolgailuak ibilgailuetan egoten dira kokatuak, ibilgailuak istripua izaten duenean, automatikoki dei bat sartzeko SOS deiak zentroetan, bat zentroetan. Ekolgailuak sensores eta komunikazio sistema batez osatua dago, non autoak dezelerazio handi bat jasaten duenean, automatikoki larrialdi dei bat sartzen da bat zentroetan. Eta dei hau oten da datu batzuekin eta abotzarekin osatua. Alde batetik ditugu datuak eta beste aldetik abotza. Datu hauetan oso garrantzitsua da tokia. Eta ibilgailu mota eta zenbait kasutan ere bai bidaiari kopuruare ematen digu. Datu hauek esaten dugun bezala tokia da garrantzitsuena. Sartzen zaigunean deia badakigu nun dagoen larrialdia. Eta honela, denbora irabazten dugu erantzuna eman ahal izateko. Tokia jakitzea hasieratikan denbora irabazten digu larrialdi zerbitzuen informazioa emateko eta azkarrago iristeko tokira. Bere helburu nagusia, esaten genuen bezala, da bizitzak salbatzea. Istripuak ditugunean, zaurituen larrialdi egoera ahalik eta txikiena izatea. Eta era berean, errepideetan gertatzen diren arazoak, ekonomikoak eta sozialak gutxitzea ere. Ibilgailu berri guztiek obligatua daude apirilaren batetikan aurrera ekolgailua edukitzera. Hau, Europako lege bat oinarritua dago, non esaten duen ibilgailu berri guztiek eduki behar dutela gailu hauek zertarako larrialdien aurrean erantzun hobeagoa eman ahal izateko.